Izan ginean, bagara, izango gara, baina bilarretziko lekitxo zer? Ze itxasotara bideratuko dugu ontzisa? Ze arrain batu nahi dugu zarian? Ze kante ikasiko dugu belak palpalda bisenerako? Eta galarrena datorrenian, ze mapa, konpas edo isar multzok gidatuko gaitxu? Abante iparrera eta izan garbia. Abante gora eta izan euskalduna. Abante lestera eta izan jagolea. Abante mendebaldera eta izan eragilea. Edozein itxasaldik behar ditu, utopizaren mastia eta lanaren kresala. Abante lekitxo, eta zuzarien ontzi bizia, ez da atzen artian preso geratuko.